Ongi etorriak berriro baleara. Eso, arratsaldeo neuron batek daki? Gabon, incluso? Guraldiarekin Gabon esango nuke. Laizter Gabon, bai. Gabonak, kasi. Somos ahora, somos uda, zelan iraia hasiera. Ba bueno, ondo, ja bueltan gabiltza martxa hartzen, estraskolar berriekin, baino balean jarraitzen dugu hemen beti bestela. Eskerrak. Egia. Estraskolar berriak, adibidez, zertan apuntatu zara aurten? Adibidez, joskintza. Orain pertsona hori izan nahi dut. Pertsonalitate berri bat. Ke original. Bueno. Oso ondo. Zu? Ni nora zabiltza. Frantsesean hasi naiz, oso gustora. Oso. Cosas nuevas. Tipo, bai, gustora. Denbora gehiegi da, baina... Eta zelan zatu ez gaurko programara? Ba, nator azerre. Orain jakingo eusu zergatik, baino, bueno, eski ikasturte hasiera izaten ari da apur bat sareetan, tipo horrela hautzi nau. Pues orain iraila pasa berri dugu, niretzako oraindik kasi abuztua, baino iraila pasa berri dugu, iraila ekeiei ikasturte hasiera, batzuentzat inkluso urte hasiera, ia. Ohitura berrien planifikazioa, gorputz berri baten ametsa, ni berri baten idealizazioa. Pixkat urtarrilean pasatzen den antzeko zerbait. Antzeko zerbait, baino ikasleentzat. Eta ikasle garela sentitzen dugunontzat. Eta azken finean, bizitza kontrola ezin honetan, gu eta batez ere gure apetitoa murriztea, mokadutxo bat disfrutatzearen plazerra ukatzea, horrek salbatuko, osea, horri uko egiteak, salbatuko bagintu bezala egiteak, ez? Bueno. Ze pasatu da, konkretuki. Horrek salbatuko gaitu? Ez esango nuke. Baino, pues plazerraren moralizazioa egiten gabiltza. Kezi dieta berri bat, kezi gimnasiora, txika ez dakit, kirolagin nahi baduzu eta mugitu nahi baduzu gorputza, perfecto, disfrutatu, superalde, baino ja bale ere zigor, etengabeko zigor hauek, irailean, gabonetan, gabon ostean, eta hainbeste aldaketarik ez dago. Sufrimendua. Orduan, pues hemendik elikatu behar da udako insta. Nik uste dut horrekin lotura bat daukala. Bai, pues udaberria pasatzen dugu gorputza udarako prestatzen, eta orain udazkenean, ez dakit horren ondorioak sufritzen, eta pues bueno, pues ikusi ditugu olako mierda lo ez ditugu hemen esango, baina pina mesedez, saretan kontuz, no? Osa, hori da mezua. Eta bizitzan ere bai, gero sareetan, igual lotxagabeenak jarriko dute bizitza realean erreproduzitzen dutena. Hori ere horrela da, baina ez dakit. Gu bestela ez duzuela izan nahi? Pues bueno, hori da azpimezua. La gente divertidísima somos, baina bueno. Bai, hori egia da. Eta bueno, hori esan da? Bueno, potente etorri zara gaur. Bai. Ez que haserretzeko moduko gauzak ikusten ari gara. Bai. Eta horregatik... Eta ez dugu balea erabiliko horrelako salaketak egiteko. Da. Ez dugu erabiliko? Balea, hori egiteko. Bai. Claro, izen honekin, zango ia zuzuk. Bueno, ez dut ekarri digu. Ekarri du izkerrik asko. Ekarri da, ez, ondo ikusten da? Bai. Gladys ekarri dugula. Gladys eredu. Nor da Gladys? Gladys da espeleta bat. Horka bat. Horka bat, bueno, berez, ez da bakarra. Porque bakarrik ere, ez gara oso urrun iritsiko. Horka kuadrilla bat, esan dezagun. Kolektibo bat da. Kolektibo bat da. Vale.
Eta, pasaren urtean, bueno, biralak edo egin ziren, ibili zirelako itxasontzi desberdinak erasotzen, beraiekin jolasten, bueno, bakoitzak hor dauka bertsio bat, ez? Ibili naiz, National Geographic irakurtzen, eta bertsio desberdinak daude. Baino, guri gustatzen zaigu pentsatzea, orka antikapitalistak direla, eta ibiltzen direla itxasoekin borrokan, liberazioaren bidean. Orduan gu gara Gladys. Adibidez. Eta Gladys gainera dator Gladiatorretik. De repente, Gladys heterosexuala da. Ze poeta jarri zuen. Eta, pues hori, pues aurten Gladys gurekin izango dugu. Oso ondo. Beste gauza batzuen artean. Ongi, oso ongi. Bai. Bueno, pues Palestinako bandera ere jarri dugu hemendik gure babesa erakusteko, porque gertatzen ari dena salatu behar da, eta, bueno, pues hemendik ere bastakit. Jarraitu dezakegu ere gauza gehiago salatzen gaur adibidez, oso bizita, bueno, egun hauetan oso bizita berezia izan dugu Gasteizen, pospozik gaude, aparkatzeko leku pila bat, kontrol oso gutxi, bueno, kositas que pasan. Ovniak ez dira etorri Gasteizera, ematen zuen ez dakit ze pasatzen ari zela, Gasteizko zeruan, baino, pues ez, helikoptero bat zen. Imaginatu ezakezuen hor egon den Gasteizen. Iker Jimenez, por si acaso helikoptero bat zen. Bueno, bastante mamuak. Eta... Bueno, guztia esan da, Laura oso seria jarri zara gaur hori ere da, hasi zara oso potente. Bueno, baino, bai, postekoak ere badaukagu, pues uda horretik etxean ikusten dituenean aleak horrizak esaten nuen. Miralas. Gure papadekin, ez dakiz, gure gorputz hauekin, hemen okupatzen espazioak ez dakizer, eta bueno, pues hori ere, horrek ere posten gaitu. Denboraldi hau ere astea bestela, eta ez dakit, asko hitz egin dut. Bai, me has dejado. Ez, hori, bai, ados nagola zurekin, ikusten denez Laurak prestatu sarrera, gaur. Ez, bai, eta hori, hortaz gain gaur ere gonbidatu berezi bat ekarri dugu. Horrekin ere oso pozik daude. Bai. Baleen aliatua. Beste behin, urduri gaude, bai, gure zona de konforretik aterako gara, beste behin. Bueno, pertsona hau, aurkeztu baino lehen, bere datu batzuk emango ditugu. Ez? Adibidez, Parraleko kliente bipa dela badakigu. Edo, hori da ikusten duguna. Hori behatu dugu momentuz. Alkandora bitxien maitalea ere bada. Gaur ere alkandora bitxi bat ekarri du. Oiu egiten aditua da ere bai. Ere bai. Txakur txikien fansa. De hecho, ez dakit ikusi. Bueno, hori gero kontatuko dugu. Vale. Bai. Eta tupea eramaten maizua, esango nuke. Profesionala. Ez dakit atu horiekin asmatu duzuen norden. Agian, zarrazarroko jendeak badaki. Ja, agian. Sin dar más datos. Agian, ja, beraiek asmatuko zuten. Zarrazarron ere, bai, gero esango dugu. baduelako bere momentua. Zakit hori, momentua ez dakiten momentua. Gero kontatu duko digu. Hori da. Horren inguruan. Bueno, orduan, Maleako estudioan, zer, gaur zuekin? Zuekin, gurekin, Jon Basagure. Bale. Kaixo, Jon. Kaixo. Zer moduz? Osondo. Bai? Eskerrik asko gonbiteagatik. Zuri etortzeagatik, guretzat, bai, plazertxo bada. Ez? Bai, ilusionatuta gaude, eta pues hori, ongi etorri baleara. Mi esker. Kontatuko dizugu, claro, a ber, gonbidatuak ekartzen ditugunean, batzutan badakigu pixkat, ez, euren inguruan, baina askotan sartzen gara interneten. Hori ere, bada erraminta bat. Sartu dugu, Jon Basaguren, eta ze pasatu da? Gauza batzuekin zalantzak sortu zaizkigu. Zergatik ez daukazu Wikipediako orrialde bat?
Pues ez dakit. Galdetu beharko zaie. Gainera, Izaki Gardenakek badauka, baina nik ez. Eta Libek bai. Libe Fijatu García de naiz, Cortázarrek alduzu badu. klikatu. Baina alduzu klikatu. Ba, nik ez. Es que oso fuertea. Cura de humildad. Es que ez da bat ere erresa izan. Bilaketa hau egitea, ez? Bizitzak de repente olako estuak ditu. Bai. Eta orduan, ez dagoenez Wikipedia, batzuetan zalantzak izan ditugu. Ba, zure sorterriarekin, edo, nungoa da, Jon, Gasteiztarra da? Claro, guk Gasteiztar Esango genuke baietz. zaitugu, baina de repente zalantzak sortu zaizkigu. Jaio nintzen Gasteizen. Bai, aspaldi. Baina egia da, bueno, ni, eske historia pixkat luzea, baina ez dakit. Aurrera. Bueno, luzea. Nahi duzuna kontatu. Ama eta faiakoa dut, eta aita Otxandio ondoko baserri batekoa, baina badino dena ja. Dena inorrez aserretzeko. Amai termino uzokoa da, baserri bat. Orduan geunden baserri horretan, edo zeuden baserri horretan bizitzen nire gurasoak, amak ninduenean bere barnean, eta jaiotzera etortzen ziren, edo erditzera etortzen ziren Txagorritxura, beraz Txagorritxun jaio nintzen, eta Gasteizen jaioa naiz. Eta gero egia da, Iruñera joan zirela, ni oso, bueno, lehenengo Tafallara, 2 urterekin, eta gero Iruñera ja, 4 urterekin. Nik 4 urte nituenean. Orduan gaztaro guztia Iruñean egin dut, eta gero unibertsitate garaian etorri nintzen ikastera, eta ja hemen geratu naiz. Beraz, bueno. Ba, más o menos hipotesi hori geneukan. Bai. Haze ondo. Bai, pentsatzen genuen igual Iruñan jaioa, baina beitu. Ja, eta niretzat, hasi, como recuerdo mental, ikusi zaitu ez hemen Gasteizen, ja zen, hau Gasteiztarra, osea... Baina ni Gasteiztartzat dut nire burua, ja, osea, eske... En fin. Claro, eske aspaldi zaude hemen, ez? Bai. Pues, zerbait... Eta ez etorri zen, ikastera Gasteizera? Bai, Euskal Filologia ikastera. Beitu. Eta zer gu? No. Medio, beste gauza bat. Itzen gogu beste zerbait. Bai. Eta ditut lagunak esperientzia reguleroak dituztena. Justo Euskal Filorekin. Bueno, musu bat, hauentzat ere bai, porque... Bueno, baina horrei esker ere hemen agertu zinen, behintzat. Bai. Eta, bueno, zer ematen dizu Gasteizek edo zelatan geratu zara hemen? Ez dakit, ni, bueno, karrerak izan zuen gauza hon bat, izan zen Joseba Balestena ezagutu nuela, Joseba Balenuar, eta biok hasi ginen hor ikasle garaian, musika elkarbanatzen, ikasten pila bat beragandik, eta kontzertu askotara joaten, eta pixkat Gasteizekin hor maitemindu nintzen, alabedin hasi ginen Hirukortxean parte hartzen ere bai, musika irratsaioan, eta ez dakit, gero eta erosoago sentitzen nintzen hirian, Iruñera gero eta gutxiago jaten nintzen, eta gero aparte Gasteizkoa ekan hasi nintzen lanean, eta jazta. Osea, hortik aurrera ja, pues, Gasteiztartua. Claro. Jende askori pasatzen zaio, Gasteizera dator eta gero ja ez dago atzera bueltarik. Ez? Gasteizen ezakit. Zuretzat, Gasteiz? Nola bizi duzu? Pues, ezakit, ze galdera. Zakit? Berari ere galdera. Zelako papeloia. Hiri honek zer ematen dizu. Bizitasuna. Rin Capital. Zaundia, bai. Ketia. Bai, niri, osea, ez nuke jakengo zer esan. Bai, osea, komunitate txikiaren sentsazioa izan daiteke. Bai, batzutan herritxo bat ere... Bueno, da urkitzea zure eremua ere ez, edo zure goxo sentitzen zaren leku batzuk behintzat, eta eroso sentitzea. Bai. Orduan, Jon, ogibidez musikaria zara, irakaslea, zer zara? Irakasle izateari utzi nion. Justo eskaini zidatelako Euskadi Irratian irratsaio bat egitea musikaren inguruan, Zidorrean. Aurten 10 urte beteko dira, horretaz. Eta jarraitzen dut. Bueno, autonomoa naiz, esan nahi dut.
Bai. Gauzatxoak erosten egiten. didate irratsaioa, baina segitzen dut erosten, orduan. Bueno, ez, superpozik, osea, da nire txiki-txikitako, nire gurasoi galdetu eta nire musikarekiko erlazioa txiki-txikitatik izan da irratia aditu, kaseteak grabatu gustatzen zitzaizkian kantekin, osea oso txikitatik irratiarekin lotura handia nuen, alabedin hori pixkat sekundu nuen hortan, eta ja Euskadi Irratiko horrekin super guai. Eta hori gehi musikari lanak. Ibili naiz beste gauza batzuetan ere, komunikazio kontuetan eta, baina gaur egun, eta nik uste bidea topatu dudala, edo ja apustu egina dudala, musikari izan nahi dut, eta horrekin erlazionatutako beste gauza batzuk egin behar baditut, egin behar izango ditut, egingo ditut, baina beti pixkat musikaren inguruan. Bai. Ametxen, ez? Osea, joan bergara norabide batean, ez? Takit. Bai, ez dakit, gorputzak ere eskatzen dira, askotan, ez dakit, kasi ateratzen zait, erabakiak hartzea barruan sentitzen dut batzutan, momentu batzutan ez dakizu, baina goiz batean esnatzen zera eta esaten zu, bale, jazta, ez da, hau da egin behar dudana, eta aurrera. Horrela da. Bai, batzutan onaino eta aldaketak. Niri urtero pasatzen zait. Osea, daukat, eta gainera beti da urtarrila, osea, abendua urtarrilean, kriston aldaketa totxoak izaten dira nire bizitzan, eta nago como pixkat urduri. Aberrez diren aurten, no, quiero una tranquilidad. Eta, bai, eta justo gaur pentsatzen egon naiz, eta ja urrian gaude, bai, urtero. Osea, nahiago dut, como epe luzeago bat, ez dakit, ciclos de 7 años, ez dakit, 3, 2, baina urtero, ez? Bueno, ez dakit, kaineroa bada, baina balio badizu. Pues dakit. Yo me lo guiso, yo me lo como, bai. Batean. Aldaketen inguruko iraia, aipatu dugu ja, orain abendua, urtarrila, bueno. Nik esan, osea, aukera hori musikari moduan bizitzarena da justo egonkortasunaren kontrako. Hori bada. Osea, hori da, daukan okerrena niretzako, eta okerren eramaten dudana, segurazki da hori. Osea, ez jakintasun hori, ez dakizula, bueno, ez dakizu, edo orain proiektu batean zaude, bukatzen da, edo ez daukazu horik ja jarraitzeko Izaki Gardenak moduan, beste gauza bat jartzen duzu martxan, gero bueltat, baina, bueno, pues hori da daukana, eta... Porque musikaria izatea Euskal Herrian zaila esan behar da. Super. Bueno, dozen lekutan, nik uste. Osea, ez da ere, beti esaten dugu Euskal Herrian musikari izatea, leku guztietan da super zaila horrelako kontu batean lanean aritzea. Eta gero lanaz aparte, osea, alde ekonomiko eta sozial eta horretaz guztiaz aparte da zeure buruarekin borrokan ari zarela denbora guztian, sormen prozesuak, goraberak, super goraberatsua da dena, eta, bueno, ezagutzen duzu zure burua asko. Baina, bueno. Gogoa ematen du musikaria izateko. Pues hori. Nik uste bet igual ez, sorkuntzarekin lotuta dauden proiektu horietan o lan horietan ez dakize izan behar dela, como oso komplikatua, ez? Oreka bat eukitzea, o jende gutxi egongo dena, benetan bere burua orekatu bezala, ez? Irakurtzen duena. Baina horrek ere sortzen ditu gero proiektu politak. Bai, hori da. Osea, horlako gauzetatik sortzen dira gero gauza ederrenak ere bai. Osea, behar duzu arriskatu, eta hor, ez, amildegiaren ertzean asomatu erori dabe, gero gauza guapoak, zuretzako guapoak direna, ze, karo, hori ja bestea erakusten duzunean, eta ber jendeak esaten duen. Bai. Eskerrak ere, panorama musikala ere, oza, niretzat justo kotxean horri buelta batzuk eman dizkiot, porque etorri naiz, Izaki Gardenak, eta pasadena entzuten. Aste honetan nik uste dut jendea aspertu dudala honekin. Nenbilen pentsatzen, eskerrak musika panorama ere aldatu dela, ez? Aukera pila bat daudela, eta ni naiz gainera buklean sartzen den pertsona bat. CD bat eta hasta que lo fusilo. Eta hortan nenbilen, ez? Gero sartu naiz dago, txikitako musika jarriko dut kotxean. Zeden iruzpalau musika, que ya está más que machacadas, eta hori, etorri naiz da, postik pentsatzen hortan. Estilo oso desberdina dela Euskal Herrian, oso ahots desberdinak ere bai. Bai, no sé, postik horrekin, esakit.
así como reflexión personal. Eta Jon, gauza bat, irakurri dugu, uste dut 2018ko notizia bat zela, garan egin zen elkarrezketa eta aspaldi. Eta hor, titularra uste dut zela... La música me ha encontrado a mí. Me ha dado esta oportunidad y no la voy a desaprovechar. Segurazki ez zenuen hori esan, baina nolakoa izan zen, hori, lehen aipatu duzu pixkate, baina musikarekin harreman hori nola sortu zen? Edo nola oroitzen duzu zure bizitzan lotura hori? Pues hasieran hori esan dudana, txiki-txikitatik irratia entzuten, gero ja diskoak erosten eta pila bat. Eta gero sortu genuen talde bat, Akatu izenekoa, baude gauzak Spotifyn eta instituto garaian, Iruñeko lagunekin eta egiten genuen metal musika, oso metaleroa naiz, oraindik ere. Eta bueno, horrekin hasi ginen, Euskal Herri guztitik jo genuen, atera genituen 3 disko, eta hor izan zen, hor ikasi nituen gauza batzuk, musikaren mundilloaren inguruan, eta nola jarri martxan talde bat, dena guk kudeatzen genuen, orduan. Eta kontua da, taldea desegin zenean, nik sentitu nuela hor utxune moduko bat, segitu nahi nuen zerbait egiten, eta horra nintzen ikasten pixka bat gitarra jotzen, 4 akorderekin kanta bat egin zitekeela deskubritu nuen, eta horretan ari naiz oraindik. Ojo, que daude 4 akorde basiko ez? Orain ja 8 9 erabiltzen ditu. Eta menorrak, maiorrak, badukat paleta zabalago 8 bat, baina ez pentsa askoz gehiago, Eta horretan ikusi nuen modu bat, ze gustatzen zait dena, gustatzen zait sortzea, gustatzen zait idaztea, gustatzen zait gero pentsatzea diskoaren azalean, norekin landu azal hori, hori elkarlan horiek sortzen direnak, taldekideekin ere, egingo nuke soinua horrela gehiago, ez dakiz zer, eszenatokiaren diseinua ere, nola jarriko garen, ze argirekin, ez dakiz zer, dena gustatzen zait rock formatu batean, rock esan edo, tradizionala ez, tradizionala edo. Talde bat, bere musika tresnekin, eszenatoki batean. Eta pixkat horren guztiaren inguruan dagoena, hau asko gustatzen zait, eta horregatik jarraitzen dut honetan. Eta, apur bat kontatu iguzu ez, sorkuntza prozesuaz, baina nola bizi dituzu? Dena gustatzen zaizun hortan gainera, pues eskerrak. Baina ez dakit zer egiten duzu lehenengo, letra, musika... Azten naiz musikarekin, azkeneko, orain aterako dugu diskoa, eta azkeneko kantu hauetan landu dut asko ordenadorean, esan nahi dut estudio txiki bat daukat etxean, eta maketak egiten, nik jotzen dena, gaizki, baina pixkat bajoa, gitarrak, bateria programatzen, eta pixkat kanteen ezurdura egin dut pila bat, landu ditut soinu desberdinak, eta gero hori erakusten diet taldekidei, eta bere joaten dira, magia egiten diodan lokatz horretatik ateratzen da batean horrategi bat. Baina, eta gero ja bukaeran jartzen dizkiet hitzak, kantei. Dago melodia bat, oraingo honetan gehiegi iraunduena silaba raro batzuekin, eta askotan entzun dut, disko honetan ibili gara maketa lantzen, hilabete pila bat, eta bukaeran sartu behar izan ditut hitzak bokal igualekin eta dena. Sonoridadea ez galtzeko ze ohitu naiz entzutera esan nahi gabeko silaba horiekin ordan, horrela egiten dut bukaeran sartzen dut hitza beti. CD bate, kasu honetan CD-a, ez dakit, ze formatu erabiltzen den orain, baina, prozesu horrek kriston lana daugatzetik, ez? Eta niretzat da, nola egiten duzue, ez aspertzeko atera aurretik. CD-a kasu honetan, ez? Porque pentsatzen dut, a mi me aburre autoescucharme, orduan, pentsatzen dut, en plan, idale, ez? Niri pasatzen zaiganean, audio bat transkribatu behar dudanean, idale, imodaba, saltzatzen zaitu horratu bat, eta pentsatu du, ostras, CD batekin, korrotatu ezakezu atera baino lehen.
Bai, horregatik esan dut asko gustatzen zaidala dena, bukatzen duzu aspertzen eta haserre eta gainera baldin badago zerbait etzaizuna gustatzen, pues imaginatu 8.000 aldiz entzun behar baduzu. Baina bai, da, bueno, kontua da, joaten zarela ikusten ere ikasi dudan zerbait da ezin duzula dena kontrolatu, da honek balio du. Sorpresa. Ze ondo. Nola egin duzu? Bai, esan nahi dut, orain berdin zaidala gainera ez kontrolatu alizatea. Osea, lehen igual frustraziora eramaten ninduen horrek, baina orain ja da, bueno, pues venga. Eta orduan, lantzen dut asko nik bakarrik nire etxean hilabete batzuetan, eta gero, azten izenean beste jende batekin lanean, askoz errazago soltatzen dut, egin dudana. Claro. Eta gozatu dut alde horretatik, ze besteen ekarpenak naturalago bezala sentitu ditut, eta joan dira sartzen, eta kantuek hartu dituzte beste kolore batzuk, eta beste soinu batzuk. Eta hori orduan, bai, joaten nintzen entzuten gauza bera denbora guztian, eta gauza berari bueltak ematen, baina aldiro zeukan beste norbaitek sartu dion zerbait. Edo, bueno, parte honek ja badauka bateria ofiziala. Que guai, gustatzen zait, edo ez, edo aldatu behar dugu, baina aserretu gabe. Venga, guazen. Eta egin duguna izan da, eta oso sanoa izan zen, hartu genuen estudio bat Granadan, eta bertan grabatu 5 egunez, 5 egun geneuzkan grabatzeko. Orduan, ordura arte ibili gara atope gauzak aldatzen, hobetzen ez dakiz zer, baina ara joan marginen ja, eta han grabatu, eta jazta. Ze, gero, segitu alba duzu aldatzen, izan daiteke... Bai. Arriskutsua. Bai. Bai. Eta, claro, honekin ere esaten duzunarekin, hor, ez dakit, beti hitz egiten dugu inspirazioa, hitz magikoa. Bueno, hitzak ere aspertu gaitzake, baina, bueno, benetan existitzen da badaude ez dakit olako sekia basamortu momentuak Bai, pila bat. Bueno, de hecho, Izaki Gardenaken aurreko diskoa 2018koa da. Egia Pasadena jarri genuela martxan eta hori, baina Pasadena jarri genuen martxan zehatz, Izaki Gardenakekin ez nuelako, nik bakarrik ez nuelako berriro aurre egin nahi, ez niolako aurre egin nahi disko bati, eta nagoen neure burua superaspertua, eta behar nizuen, igual mekanismo batzuk, zerbait ikasi, desberdin afrontatzeko horrelako lan bat. Eta orain izan da, 6 urte behar izan ditut, aurkitzeko momentu bat, esaten nuena, venga, gogoa dukat berriz ere, hori, zera batean sartzeko, tornado honetan sartzeko, eta ber, orain nagoen bezala nola ateratzen zaizkidan gauzak, eta nora eramaten nauten gauzak. Eta inspirazioa da asko ere esertzea eta itxoitea. Gitarra batekin, edo zein gauzarekin, supongo idazten duenak, venga, joan idazten, eta egun onak daude, egun oso txarrak, baina nik lan moduan hartzen dut ere. Azkenean ateratzen zaizki gauzak. Eskaintzen badien denbora. Claro. Bai. Hori ere bada, bai. Bai, eta batu duzu hori, justo galdetu beharren iztun, azkenen urteetan ematen duela, Pasadena proiektuak eduki duela, como, ez? Horregon zaretela liberekin ere... ez? Eta horrere, como, karo, formatu aldatzen da, ez? Izakek Gardenaken zaretek, como, taldeki gehiago, eta horrek dakar ere, como prozesuan, ideia gehiago, eta gizer, bi pertsonen artean, zer moduz? Nolakoa da prozesua? Bai, nahi genuen, Pasadena sortzearen asuntoetako bat zen, hori justu, esploratzea, ber nola, ze biok egiten ditugu kantak, libe moduan, eta nik Izaki Gardenak moduan, orduaz gure bakoitzaren kantak, baina inoiz ez dugu konposatu beste norbaitek batera. Ez da kanta bat erakutsi eta besteak zer gehitzen duen, baizik eta hasieratik elkarlan bat izan behar dena, ez? Eta hor negoziazioa da, zer nire etzai gustatzen, nire bai, superona, baina, ez dugu egingo, Nabili beste estur batetarako. Komunikazio esportitza lan. Eta gero bandik 2 ordutara esaten duzu, egia da, mierda bada. Bai, hori, eta beste era batean
kantak egiteko modu izan da, eta asko ikasi dut hortik ere. Nik uste indar berritu nahuela, gero Izaki Gardenak berriro martxan jartzeko. La life. Bai. Horrela ere bada, bai. Bai, eta, bueno, apur bat esan duzu ez, baina gero, azken urteetan izan da pasa dena, eta Izaki Gardenak, nun egon da, bueno, azken urteetan, azken hilabetetan, aleak zerbait txibatu digu, pero... Orue batean ibili da. Bai. Nahi baduzu da momento... Promo. Aprovechatu. Bai, pues hori, disko famoso hori grabatu dugu. Ez, bai. Azaroan aterako dugu disko berria, badago ja, fabrikan dago, a ber, iristen den, bai, iritsiko da, egin ditugu plazoak super ondo eta super txukun. Eta kanta bat ja hor dago, Orube, lehenengo singela. Ez dakit, da disko pixka bat diferentea, niretzat da bastante diferentea, jendearentzako da pixka bat diferentea. A ber. Bai, osea, hori da, ustetan ari irentzun niola semilla eta gustatzen zai pila bat. Ia paintegira zoazenean bezala, ateratzen zarela eta esaten zu, buah, txabal, izan da revoluzio bat. Eta gero iristen zara jendearen gana eta ez dizute ezer esaten, nire, vale. Osea, zaite konturatu ere, moztu dudala eta jarri dudala eta kizer. Ba, nik uste diskoarekin gertatuko zaidala hori, niretzako da, kontatuko dugu. Ze pasada! Eta jendeak esango du, bueno, pues Izaki Gardenak. Niri bai iruditu zait, Orube entzuten ibili naiz asteetan, eta desberdina. Ez dakit zertan, baina, bueno, beste Izaki Gardenakeko abestietan dago, dakizu Izaki Gardenak dela, ez dakit nola esan, Eta bai, egon naiz horren entzuten. Bueno, igual da diferenteena, kanta hori aukeratu duguna aurrerapen gisa, igual bai da pixkat, raroena, edo pixkat diferenteena diskoa. Bueno, ikusiko goa. Zain geratzen gara, entzuteko zain. Bai, bueno, eta ez gara joango, bai, baina igual elkarrizketarekin amaitzen goaz, ez? Bai. Jokua egin aurret, jokua. Zer da, testa... Test. Deitu diogu kulturtest. Kultura... A ver, euskal... Pues Zelako movida, de repente... Bueno, ahí txatxea. Bai, ez? Kendu alzaio, ez? Bai, ez uste dut, baina de repente horrela altuan esaterakoan zalantza sortu zait. Bueno, kultura fest. Gure kontu, ez kenduko izugu hori gainetik. Baina, bueno, horrekin, ez dakit moztu izuala, zerbait esan nahi zen. Horrekin sartu baino lehen? Uste dut esan nahi zen. Bai, amaitu aurretik, kulturfest honetan sartu, kultura fest, ez test honetan sartu aurretik. Nik hemen bota nahi dut ja amaitzeko, den aipatu dut, Sarrasarroko Peñari. Osea, igual que Gazteizko jaietan, Zeledon den, como, no? Osea, ez dakit nola esan. Ezinbestekoa den, hemen euki genuen gainera kerejazu, un bajo. Pertsona ja. Como irudi bat, gainera dago burdinezko zeiledoi bat, noiz jarriko dizuten zuri, kantoian, bi gauza, edo zure tamaina daukan burdinezko figurita bat, edo kantoiari izen aldatu. Eta proposamenak, igual egin dezakete ez dakit, jaietan zehar, dakit, txapelketa bat izenekin, no se baina, Jon Basaguren kantoia. Ez dakit, hau noiz arte, Jon. Joder. Nahi baduzu ez duzu erantzun behar. Baina, bai, ni naiz horregoten den friki horietako bat. Bagara. De hecho, triste jarriko nintzateke, momentu batean hau amaituko balitz, en plan, gainera drastikoki, osea, behar dut como denbora. Hau, behin, kontzertu batean, uste dut maio ikusi genuenean izan zela, ja, abisatu zuten, en plan, falta dira 3 abesti. No creemos en los bises, vale? Pero, pues berdina eskatuko izut, abisatu. Izango da, azkenengo urtea, vale. Mentalizatzen joateko, bai. Denborarekin eta... A ber, igual, bada ez bada, agian entzuten gaituzten guztiak, ez dira Gasteiztarrak, eta urtero egoten zara, Sarrasarro, alde zarreko jaietan, kantoian,
hor aldapan bera, egoten gara. Supereroso. Hor... Supereroso zuek. Nire atzetik jendea pasatzen da, aurretik. Es un drama. Baina, bueno, zuek eroso bazaude. Kointziditu du gainera, dela irakasleen azkenengo, asko, lo voy a decir. Osea, mesedez, joan azarete poteatzera kutsi ez den beste toki batera. Amaitzen dituzuenean zuen kurtsoak. Da gonbidapen ban. Geratu eskolan. Me molesta. Egia, aurrekurtean uste dut izan zela un enfado. Bai, feo. Hemendik hori, gonbite bat. Eta sarra-sarron... Eta itzegin urtean zehar. Hori, ez dira ezagutzen. Urtean zehar daude hor. Evaluazio bileretara aprobetxatu, ez dakit. No sé, hartu kafea. Bai. Bueno, Juan Zabalganara edo, no sé. Egia da gero oporretan doazela 3 hilabete ez orduan. Claro, ikusten ja. Jarri, gero egongo ez diren denbora hori berreskuratzeko edo urtean pasa ez diren gauzak hor batean egun batean mugitzeko hor lanean egoten dira. Baina, bueno, bai, egia da, bastante... Ez dakit zenbat urte diren, ikonikoa dela. Jotzen duela, seguido, baina... Ba, asko. Ez gabiltza esaten. Bai, baina hori da, momentu ordenak... Urtero esaten dut, momentu batean nahi badute... Pasatuko Korta, esateko lasai eta ez dut joko, eta jazta, baina urtero goten da hor WhatsApp mezu bat. Ui, bueno, lasai, aurrekoan txakur baten zaukak. Barkatu. Agian, egongo dira, ere egonda kriston euria, ezakit gero batzutan ez da hainbeste entzuten. Bueno, momento espontaneoak. Ez, baina hori, esaten ari ginen kantoiko kontzertu hori bastante ikonikoa dela jazarra zorren. Eta urtero egoten garela horren zain, ez? Bai, daramatzat urte batzuk kanta iguala jotzen. Se supone urrengo urtean diskoa berriarekin, dela repertorio berria, ordan. Egin behar duzu anari. Ni un zarrazarro. Usteetan harik egin zuela, kontzertu batera goan nintzen, era, ez dut joko, en plan, abesti zaharrik, en plan, ya está. Abisatu zuen. Ya está, da, como, bai, egin. Uste dut, bera izan. Berria zarro, de repente. Bueno, oso ondo. Ba, bueno, ja, nik uste pasa gaitezkela kultur testo horretara, ez? Informazio asko jaso dugu eta... Bai, horrela, bueno, asaltzeko zer den, lasai. Dira olako galdera sorta bat da, randomak, batzuk kulturalagoak, beste batzuk zu ezagutzeko edo, de repente, filia hau jakiteko, ez, zer entzuten duzun, ez dakiz zer. Orduan, hasiko naiz? Venga. 3 hauen artean, aukeratu behar duzu, zein den zure euskal ahots ikustukoena. Vintajea, Vintage, bai. Edizion. Nacho de Felipe, Oskorri, Benito Lertxundi, edo Xavier Lete. Benito. A ver, Nacho de Felipe kantatzen du que te cagas, Eta Xavier Letek ere bai, baina... Benito geratzen zara. Oso inpostatua bezala egiten zait Lete. A ver, ez duzu azalpinik eman behar. Bestelik gabe esan dezakezu nahi baduzu lokatzetan esartzeko. Edo sartu, de repente. Bueno. Eta ez Benitorekin daukat txiki-txikitatik, kasete bat, geneukan kotxean, aitak denbora gutxean jartzen zuena, eta bere hotxa du zainetan, osea, que Benito. Benito. Egin genuen bersio bat, gainera. Zuretzat, Laura, ere? Bastakit. Nek badokat ere nire fagoa. Zuk? Benito. Bai. Nire aitaren fijazio bada, eta... Bai, etxean aspertuta daukadanean, oza, lan egin behar dudanean, dena delakoa, da mi banda favorita. Bai. Pues venga, ni ere batuko naiz. Benito. Por si acaso, Benito. Vale. Bueno, eta 3 jita hauetatik, bara aukeratu beharko baztenu. Vale. Ez dizugu zergatia eskatuko.
nahi baduzu eman. Eta hori, denak dira bertsio originala, porque bakigu batzuk dituztela bertsio berrituak, transgresoreagoak edo ez, edo bertsio asko dituztela, baina bueno, hemen Euskal Herrian abesten diren horiek. Bueno, lehenengo aukera da Eusko Gudariak, bigarrena Zutik emakumeak, eta hirugarrena internazionala. Hiru horietatik bat aukeratu beharko gaztenu. Eusko Gudariak da temazo bat. Melodia eta bai. Eusko Gudariak. Dale! Besteak, dira denak tristeak, dira ustez. Bueno, tristeak, Egia da. Melodia... Bueno, ja. Ez dakit da, bai. Igual indar gehien daukana, ja. Bueno, hortxe... Ez dakit. Ez que oso indecisa naiz, orduan, aurrako galderak... Nik bateratuko nituzke hirurak, ez abesteko... Egin bat hirurekin. Ez abesteko hirurak, manifak amaitzen direnean, batez ere, maiatzaren batean. Emakume internacional. Hazme una canción, cortita y con poca letra. Pues hemendik hortxe proposamena. Igual zuek atera dezakezue horrengo. Zarra aurkeztu. Bai. Eta, bueno, orain aldaketa bat ja ez dizugu jarriko aukeratzen... Erabaki dugu ez izatea gaizto. Ez izatea, orain, de repente. A ber, zen musikarekin erlajatzen zaren zu? Edo horrela, momentu lasaietan, zer talde, abesti... Ez dakit, gauza asko jartzen ditut erlajatzeko. Batez ere jartzen dut musika, jartzen duenean musika izaten da bastante lasaia, azken aldean, la entzuteko etxean lasai. Badago tipo bat, Nils Fram, orain justo eske orain etorri naiz eta daukan jarrita. Da, bueno, teklista, esan nahi dut, sintetizadoreak ere biltzen ditu, pianoa ere jotzen du kagaz, eta, baduka show bat montatua egiten ditu katxarro pila batekin, baina oso ambient eta oso perguai, eta bere diskoak oso guai daude, baina hori, pizkat fondoan eukitzeko beste zeo zer egiten ari zaren bitartean. Adibidez. Eta kontrakoa, zerekin pizten zaren aktibatzen... Nago super enganchatua Bibora taldearen diskora. Ostiralean egon ginen ikusten. Ostiralean aurreko ostiralean. Bolazo gaztetxean. Eta beraien diskoa iruditzen zai, guapísimoa, nire alderdi metalero jarkora lantzen. Bai, disko hori jarriko nuke, jartzen dut. De hecho, zeo zer egin behar danean, edo kirol pixkat, edo lo que sea, Bibora, venga. Tope. Bai. Tope. Eta horrela, azken aldiko deskubrimenduren bat, edo gomendioren bat, azken aldian ez duzuna? Naiz horroroso, jartzen ditut egunero amasei kanta irratian, eta gero galditzen diatenean, eta zer gomendatzen diaz horrela? Horrela. Jo que sé, pila bat. Zer rollo. Bai. Zertarako. Horrela disko guaporen bat argitaratu dena orain, Nakarrek argitaratu du EP bat oso guai dagoena. Biboraren kontzertu horretan entzun nituen Zikin, lekeitiar batzuk, eta oso super guai beren, punk, street punk, baina super guai, lekeitokoak, Zikin. Eta gero ja International Edition, rollo lasai, dago Tinder Sticks taldea, eta atera dute diskoa orain, eta oso super guapo. La pizka lasaia, eta mila gauza gehiago. Bai, isilduko naiz. Horrekin daukagu ratutxo baten entretenitzeko. Bai, eske bestela niri ematit sentsazioa edo daukasun norbait gertu bizitzan sartzen dizuna musika berria edo
buklean sartzen garela. Hemen, nire inguruan adibidez, buklean, eta gero kontzertuetan, eta ateratzen da talde bat, bukla egoten dareko guztietan, eta errepende esagertu egiten da, eta buelta, como pixkat. Nik eskertzen dut nire inguruan hori, eukitzea jendea, eta sobre todo jende hori gaur tristen nago, zer entzun dezaket. Eta bidaltzea izuna, ez dakizen movida, bai. Bai. Zer niri zaila egiten zait, deskubritzea musika berria bestela. Eta dago algoritmoa hor, ez? Deskubritu ez dezazun berak nahi ez duen ezer. Bai, justo hori izan behar nuen, ez? Horretarako irratia batzutan ohitura txarrak. Depende ez irratire, bai. Bai, baina, bueno. Dizelo a ITP musikan. Bai, bueno, guzti. Noiz behin kasartzen dituzte, guaiak ere, bai. Bai, baina oso noiz da hemen, niretza da. Nik saiatzen ez, zidorreanen, irratsaioan, beti da nobedadeak, bai, nobedadeak batez ere, kontzertuak, pixkat bizirik dauden gauza, momentuan gertatzen ari direnak, eta bestela, eta orokorrean, bestela entzungo ez genituzkenak seguraski, gure bizitza kaotiko hauetan. Mundu guztiak ez nik daukadan sortea, egon alizatea pare bat ordu musika bilatzen, orduan edo 3 edo 4. Orduan, bueno. Jarri beharko dugu, ez? Zidorrean. Bai, esan duzu, Euskadi Irratian. Gaueko 10etan futbola ez dauenean. Baina. Wow. Eta bestela podcast moduan, ez nahi dut. Nahieran, edo... Hortxe ere... Mesutxoak. Bai. Eta amaitzen joateko, bai, piskat luzatu garela. Badago lekuren bat, filiaren bat berezia nunbaiten jotzeko, daukasuna? Edo gogo bereziren bat nunbaiten jotzeko ez duzuna bete, hasi... Imposible bada ere? Eskatu. Horrela esan da. Ez dakit leku pila bat daude, zuan jo eta jo nahi dudanak daukagu kontaktua eta dena dago webgunean izakigardena.eus. Ez, baina ez dakit, Euskal Herrian geratzearen Zugarramurdikoko basoletan ez dakit egiten diren ja, baina egiten ziren kontzertuak eta iruditzen zait leku bat increíble. Ze mairule gorretan bai jo dudala, Jonian Josef moduan beste gauza batekin, baina Zugarramurdikoetan jo nuke. Uste duia ezin dela egin rollo medioambientalagatik, eta orduan ez dut jo nahi. Osea, horregatik bada ez dut joko. Eta bestela ez naiz ere oso horrela kapritxoak edo dituena. Nahi dut nire helburua bizitzen da jotzea, ez daukat gauza berezirik. Hombre, Parisko Olimpian joko nuke supergustora. A ver, peña, Pariseko. Bai, gustatzen zaizkit asko xarma duten salak eta horrela, bautenak historia bat enjundia, Danilok esaten dio enjundia holako zei. Tabernak ere bautenak un pasado. Interesgarri. Eta horrelako lekuak pila gustatzen zaizkit, antzokiak salak, rollo horretakoak. Oso ongi. Ba, bueno, hortxe ere ametsa edo ez? Paris? Joango naiz laizter eskatuko dut. Pasaitez, bai. Eta, bueno, pues honekin amaituko dugu gaurko saioa. Mila esker, Jon, pues bueno, gaur gurekin... gure gana hurbiltzearren. Zuri. Gogoraratzen dugu berriz. Noiz zen data izkarana? Azaroaren 20an. Ikusten, 30 esan nuen nik. Eta aterako dugu beste kanta bat, urriaren 23an. Beitu. Hori ere, eta lehenengo kontzertuak iragarriko ditugu. Tartean Gasteizen emango dugu bat. Eskerrak. Eta uste eta resalmenta moduko bate plazaratu duzuela, ez? Dagoia, eta saldu ditugu batzuk. Jarri dugu aukera erosteko ja, eta jende horri iritsiko zaio etxera disko argitaratu, baino astebete lehenago. Horan pizka da, saritzea formatu fisikoa erosi nahi duena, edo taldeari lagundu nahi diona, sari moduan bainor baino lehenago, internetek baino lehenago entzuteko aukera ematea, beraz, bueno. Oso, no.
Ba, mi esker, Jon. Zuei, mi Mi esker. esker. Gustara Bai. naiz. Ba, listo. Bai. Eskerrik